Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaur, gas idealen legeari buruzko ariketa 2 ikusiko ditugu. Orduan, lehenengo ariketan datu hauek dauzkagu. 2 ontziren volumena eta bakarrik ontzi baten presioa. Egin behar dugun lehenengo gauza da denak sistema internazionaleko unitatera pasatu. Orduan, hau litrotan egon behar da eta hau atmosferetan. Hau litrotara pasatzeko egin behar dugu zati mila. Orduan, geratzen da lehenengo volumena 0,57 litro direla eta bigarren volumena 0,6 litro. Eta presioa atmosferetara pasatzeko zati 760 egin behar dugu. Orduan, presioa geratzen da 1,18 atmosfera. Datu hauekin, ja, ariketa ebatztu aldugu. Temperaturari buruzko datuak ez dauzkagunez, prozesu isotermiko bat dela jakin aldugu. Orduan, Boylen legea erabili behar dugu. Hau da, lehenengo presioa bider lehenengo volumena, da berdin, bigarren presioa bider bigarren volumena. Ametik jakin nahi duguna da bigarren presioa. Orduan, hau banakatzen badugu, geratzen da bigarren presioa da berdin. Lehenengo presioa bider lehenengo volumena, zati bigarren volumena. Eta hemen datuak ipurtzen baditugu, geratzen da 1,18 atmosfera, bider lehenengo volumena 0,57 litro direla, zati bigarren volumena 0,6 litro direla. Litroak litroekin jauten da, eta geratzen da bigarren presioa 0,86 atmosfera direla. Eta horrela, ariketa ebaztuta dago. Bigarren ariketa honetan, ia berdina daukagu, baina kasu honetan daukazkagun datuak dira volumena eta temperatura. Lehenengo kasuan bezala, lehenengo sistema internazionaleko unitatean ipini behar dugu dena. Orduan, volumena geratzen da 45 litro, lehenengo temperatura dira 363 Kelvin, eta bigarren temperatura dira 223 Kelvin. Orduan, datu hauekin ja ariketa ebaztu aldugu. Hemen ez dauzkagunez presioaren datuak, Charlesen legea erabilia behar dugu. Hau da, lehenengo volumena, zati, lehenengo temperatura, izan behar da berdin. Bigarren volumena, zati, bigarren temperatura. Hemetik jakin nahi duguna da bigarren volumena. Orduan, hau banakatzen badugu, geratzen da V2, lehenengo volumena, bider, bigarren temperatura, zati, lehenengo temperatura. Eta hemen datuak sartzen baditugu, geratzen da 45 litro, bider, bigarren temperatura, 223 Kelvin, zati, lehenengo temperatura, 363 Kelvin. Orduan, bigarren volumena, hau, kalkulagailuan ipintzen badutuzue, 26,9 litro dira. Eta horrela, ariketa ebaztuta dago. Eskerrik asko ikustiagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu Jakindun.